Bihar udalbatza izango dugu Bilboko udaletzean eta Euskal Herria Bilduko kideok 8 mozio eramango ditugu urteko azken udalbatza honetara. Lehenengoa, Barrenkale eta Barrenkale barrenan dagoen gatazkari buruzkoa izango da. Dakizuen moduan 6 urtetik ona bertako bizilagunak bi kale horietan dauden afterrekin sortutako arazoei buruz keza ezberdinak ezarri dituzte. Hain zuzen ere, aurreko astean 1.500 sinadura aurkeztu zituzten, bertan esartzen den egoera honi buelta emateko helburuarekin, eta pentsatzen dugu 6 urteren ostean badela garaia udaletzea auzo edo bi kale hauetan gertatzen ari denari buelta emateko. Hori da eramango dugun mozioetako bat, eta beste bat, obra publikoen inguruan. Dakizuen moduan, Gipuzkoako Diputazioa hasia jada, beste lantoki batzuetan egiten den bezala, obra publikoetan fitxatzeko makinak esartzen. Zein da helburua? Hain zuzen ere, hainbat obretan langileek bizitutako ia esklabutzako egoera horiek saihestea. Hor ikusi dugu adibidez, Hautsaganeko errepidean bertan egon diren langileak egin dituzten salaketak, San Mamés barriako langileak egindakoak, eta edo adibidez baita ere hemen Bizkaiko portuko langileak egindakoak. Pentsatzen dugu, Gipuzkoako Diputazioak ezarri berri duen sistema hau baliagarria izan daitekela, orain arte eman izan diren gehiegikeriei aurre egiteko, eta gainera kostu gutxiko inbertsio bat leitzatikela pentsatzen dugu. Beraz, kontutan edukita, orain arteko kontrol mekanismoak ez direla nahikoak izan, beharrezkoa da harrera pausuak ematen jarraitzea, eta pentsatzen dugu, makina hauek, fitxatzeko makina hauek, beste edozein lantokietan dauden bezala, obra publikoan egotea ere beharrezkoak direla. Hirugarren mozioan, dakizuen bezala, udalbatzara ekarriko dugu, Doña Casilda parkean orain arte egondako Sánchez Mazas pasealekuaren izena kentzerakoan sortutako egoera, ez? Dakizuen bezala, eta behin baino gehiagotan esan dugun moduan, nahiko penagarria da, sententzia judizial bat egon behar izana, duela frankismoko persona hau Bilboko kale izendegitik kentzeko, ez? Sententzia heldu da, udaletzeak kalearen izena kendu du, eta orain beharrezkoa da pasealeku horri izen berri bat ematea. Momentu hori iritzita, Euskal Herria Bilduko kideok planteatzen duguna da bi irizpideren arabera izendapen berria ematea, alde batetik, eta kontutan edukita momentu honetar arte frankismoko kide aktibo bat izandakoaren izena eduki duela, guk planteatzen duguna da ordezkatuko duen izen hori, hain zuzen ere, frankismoaren aurka burrukatu izandako pertsona baten ohorez esartzea. Eta kontutan edukita Bilboko kale izendegian soilik 3% dutela emakume izenak, planteatzen dugu emakume borrokalari bat izatea Sánchez Mazas pasealekuaren izena ordezkatuko duena. Eztabaida hori eramango dugu udalbatzara. Eta baita ere, plaza zirkularreko proiektuari buruzkoa. Dakizuen moduan, merkatalgune handi bat egiteko saiakera egin zuen udal gobernua, azkenean proiektua bertan bera geratu da, baina pentsatzen dugu aurrera pausu bat eman behar dela, eta aurrera pausu hau da dagoeneko jada konsolidatutako espazio publiko hau publiko moduan registratzea. Posible da, eta gu planteatzen duguna da aukera legala aztertzea. Bestalde batetik, komertzioari dagokionean, eta kontutan edukita datozen egunetan gabonetako erosketa guztiak egingo direla, guk planteatzen duguna da plan bat egitea helburu zehatz batekin. Dendak dauden eremu horietara gerturatzen diren pertsonei garraio bide publikoetan egitea animatzera. Horretarako argi dagoena da inzentibo batzuk esarri behar direla, baina askoz baliagarria deritzogu mota honetako neurriak bere momentuan hemen udalbatzan onartutakoa baino, eta zera izan zen
otako lehenengo 15 minutuak doakoak izatea, ez? Pentsatzen dugu administrazio publiko batek zerbitzu publikoak eta batez ere garraio publikoak indartu behar dituela eta horregaitik planteatzen duguna da bai merkatari eta instituzioaren artean akordio batzuetara heltzea, eremu komerzial honetara hurbiltzen diren pertsonei, garraio bide publiko hurbiltzen diren pertsona horiei, mota bateko, alabesteko, deskontu edo bonifikazioak emateko. Eta baita ere, Bilboko sarbidei buruz hitz egingo dugu. Oraingo honetan Iralako auzo elkartearen eskariz, dakizuen moduan auzo elkarte honek proposamena aurkeztu zuen, baina EAJak proposamenen komisioan ezarria duen betoaren ondorioz, ezen posible izan, edozein mugimendu sozialek edo aurkezten dituzten beste proposamenekin gertatzen den bezala, atzera bota zuen Iralako auzo elkartearen proposamen hau. Eta beraz, ezen urriko azaroako udalbatzara heldu. Hori dela eta, Iralako auzo elkarteak deialdi bat egin zigun, udaltalde ezberdinei, gurea egiteko beraien proposamena, eta hori da egingo duguna Alderdi Sozialista eta EH Bilduk. Zer zen orduan planteatzen dutena eta zer da beraz orain guk planteatuko duguna? Bilboko sarbidei dagokionez eta batez ere Errekaldeko autopistaren eraizpena etorri daitekelako etorkizun gertu batean, planteatzen duguna da instituzio ezberdinez eta auzo elkarte ezberdinez osatutako mahai bat osatu behar dela, eta mahai horren helburua litzatekeela guztion artean adostea, noiz, nola, zer, eta gaiaren inguruan eragina edukin dezaketen beste edozein faktore, ez? Momentua da, pentsatzen dugu mahai hori osatzeko, eta gai hori udalbatzara eramango dugu. Eta gero beste bi mozio. Alde batetik, Bilbao edo Bilbo egunkariari buruzkoa. Urterik urte esan behar dugu, lotxagarria dela eta onartezina dela Bilbo egunkarian dagoen euskararen presentzia. Momentu honetan eduki ditzazkeen 80 horrietatik soilik 3 izaten dira soilik euskaraz. Eta horregaitik, eta batez ere, kontutan edukita aurreko astean euskararen eremuan eta euskararen nazioarteko egunean alderdi politiko guztiok normalizazioaren norabidean aurrera pausuak eta konpromesuak hartzea erabaki genuen heinean, planteatzen duguna da egunkari honetan bermatu behar dela behintzat, 50% euskarazko publikazioak izan behar direla. Administrazio publiko baten gauden heinean, diru publiko ordaindutako periodiko bat den heinean, beharrezkoa da bi hizkuntza ofizialak bere horretan maila berdinean egotea. Espero dugu, aurreko asteko konpromiso politikoaren ostean, proposamen zehatz hauetan ere, babes berdina edukitzea, alderdi guztien babes berdina edukitzea. Eta gero baita ere, gaineratu behar duguna da, San Mameseko sarbide berriekin egondako arazoak azkeneko asteetan, bai langileen partetik eta baita ere erabiltzaileen partetik eman diren salaketa ezberdinak izan dira, mantenu lanak gutxi eta eskazak izan direla, eta horregaitik planteatzen duguna da, ez daukala zentzurik sarbide hauen zati bat udaletzearen esku eta beste zati bat diputazioaren esku egotea. Pentsatzen dugu, egokiena litzatekeela sarbide guztiak bere osotasunean diputazioaren esku geratzea eta hori da eskatuko duguna.